Gaur etorri naiz saio honetara gure kosorkuntza ekosisteman dauden beste eragileak ezagutzeko. Nahiz eta batzuekin elkarlanean aritu naizela azken urteetan, beti interesgarria da ezagutzea ze proiektu motak egiten ari diren eta zer egin ahal dugun elkarri. Martxan jarri berri den Arantzazu Lab ezagutzeko aukera polita eskaintzen duelako batetik eta Elhuyarren berrikuntza etengabeko zeregina dugun neurrian ikasteko aukera paregabea eskaintzen digulako horrelako espazio batek. Bi arrazoi nagusi esango nituzke, lehenengoa da sorkuntzaren bitartez lan egiten dudala beti, partaidetzan eta tokiko garapenean egiten dut lan, baina horretarako beste esparru batzuetako langileekin elkartu behar naiz. Orduan, sorkuntzaren bitartez burutzen ditudala proiektuak esango nituzke, eta beste alde batetik Nafarrotik natorrelako. Eta Nafarroan askotan gune hauetatik oso isolatuta gauden. Eta ez ditugu hainbeste aukera herri mailan eraikitzeko, elkartzeko eta ezagutzeko. Orduan, ikuspuntu hortatik oso interesgarria iruditzen zait hemen egotea. Parte hartzen dut aldaketa handiagoa nahiago nuke Euskal Herrian. Eta uste dut ez da aldaketa handia bakarrik diseinu ekipoakekin, baina Euskal Herri kontekstu handiaekin. Elkarrekin sortzeak aukera berriak irekitzen dituen neurrian ere kontuan hartu beharreko edo aintzat hartu beharreko elementu franko ere badituela eta ertza unitzetatik begiratu behar zaiola kosorkuntza prozesu bati, beti ere erabiltzailea beharritarra erdigunean jarrita, baina gainerako eragileen behar eta interesak ere aintzat hartuta, eta horiei erreparatzearen garrantzia azpimarratuko nuke. Euskal Herrian baditugu balio batzuk zeinetan horretan oinarrituta proiektu asko burutzen ditugu, ekimen asko egiten dira eta kosorkuntza asko egiten dela uste dut. Eta gero baduzu bat dela hemen egotea eta honako eragileekin partekatzea, elkartzea eta eraikitzea. Australian eta hemen azkenean baditugu problema berdinak. Adibidez, motibatzeko, adibidez, nola egin prozesu bat horizontalea eta nola parte hartu, ez bakarrik alde bat edo kooperazio sesio batean, nola aldute izan protagonistak eta guk bakarrik akompainantez. Gaurko saiotik nik atatzen dudala momentuz, eta daukeun giroa eta prestatuzuna gauzak partekatzeko, ez? Bakoitzaren ikasketak edo bakoitzak ikasi duen prozesuetatik nola partekatzen dian, eta nola jarri nahi ditugun amankomunean gure proiektuak hobeagoak izateko etorkizunean. Eta danon artean zeozer berri eraikitzeko.